ni ezekiel naiz, amala urteko nerabea. Txikien nintzenean, nire aita etxetik joan zen. Etxeko mutil bakarra naiz, jadanik, indiarre banbariarekin eta minamarekin bizi. Nire kuadrilla, etxe, leon, hola eta neko esatzen dugu. Ez dugu inizere neska bat musika. Konturatu atzeretik inorek ez duela neska bat musikatu. Egia da, zergatik ez dugu apustu bat egiten. Hori da, neska bat musikatzen den lehena, irabazle. Ondo da.